Deustuko Unibertsitatean zuzenbideko ikasketak egina da, eta EHUn iznet hizkuntza plangintzako graduondokoare egina dauka. Lamunduari dagokionez, topagunean lan egindakoa da, emunen hizkuntza teknikari ere bai, eta soziolinguistikaren arloan hainbat artikuluren egile ere bada, bat aldizkarian edo jakin aldizkarian esate baterako, eta oraintxu liburu bat ere argitaratu du, Sutondoko kontuak izenekoa, gai horri buruz besteak beste. Askok izenarekin baino gehiago, alegia Txerra Rodriguez izenarekin baino gehiago, Garagoikoa izenarekin ezagutzen dugu, soziolinguistikari buruzko blog bat badauka, eta Twitterren ere aktibo xamarra ere bada, bere Twitter kontuarekin. Eta gaurkoan, zirrikituetatik eragiten, soziolinguistika domestikoa izenburu horrekin dator, hori izango du izpide, soziolinguistikaz gero eta gehiago itzen den garaio hontan, euskararen ziklo berria, inoiz baino gehiago behar dugula jakintza soziolinguistikoa esaten den hortan, bere ikuspegia edo azaltzera dator, eta besterik gabe behar emango diot hitza, aurrera Txerra. Bueno, arratsaldean, eta ondo etorri honi naz, jesarrita egoten da noietakoa, así que, bueno, hemen behan, ganea soziolinguistika domestikoari buruz berbaiteko, askoz asobe da, betik hastia, bai. Bueno, garik esan dagoen moduan, bueno, ni zuzenbidea ikasi egin nuen, bere garaian, Deustuko Unibertsitatean. Eta, bueno, nik beti esaten dut, soziolinguistikara jaio nintzela, 24, 25 urterekin, bai. Ordura arte, nik soziolinguistika existitzen zenik ere, igual, nekien. Jakingo nuen, baina, seguramente kasurik be, enion egiten, bai. Eta, bueno, horro gaita ala urterekin, garai hartan zuzenbidean gutxi gora bere Euskal Herrian, 601 langabetu urteten ginen urtero, osea, inemera garai hartan, gaur egun lanbide da, garai hartan inem san. Eta, bueno, danok ebilten ginen, langabezian. Guk esaten gure fakultateari deitzen genion langabetu fabrika. Eta, bueno, hola izan san, danok, ia danok langabezira, edo, bueno, oposizioetara, edo, eta, bueno, ni ganera, bueno, ja, hirugarren mailatik edo laugarren mailatik, ja, zuzenbide ikasten ari nintzenetik, esan gure dut, ez dakit, desenkantatua, hitza, ez dakit hori dan, berba, baina, bueno, apurbet, bueno, ez dakit, ni apurbet hasi nintzenean neukan, ez dakit, zuzenbidearen ikuspegi romantiko hori, justizia, eta ez dakit zer, eta klase horietan ikasten zan, edo zer gauza justizia izan ezik, bai. Eta, bueno, ja, horren goela eta horren besteko esportze egin da gero, esan nuen, bueno, amaituko du karrera, bai. Hori, 24 urterekin hor non bait, langabezian nengoen, eta ikusi nuen Berria egunkarian, holako, Berria, igual, garai hartan, igual, euskaldun egunkari esango zen, hor non bait, holako iragarki bat, eta jartzen zuen hitz, niretzako zen, ikusi nuenean iragarkia, esan nuen, hauze kristo da. Baina, bueno, espada jartzen zuen glotodidaktika. Zik, kristi izango da glotodidaktika, aeka jartzen zuen behan, hauzo zer izango da, bueno, eta gero ja entera honintzen glotodidaktika zela izkuntzak irakasteko metodoa edo didaktika edo dena delakoa, bai. Eta, bueno, harra sinintzen egin nuen glotodidaktika ikastaroa, eta antza nahiko txukun, eta sinintzen aekan lanean Derion eta Mungian, bai. Justo garai txu horretan, ekan hasi berri, edo igual ondino glotodidaktika ikastara egiten ari nintzela, Derion hor, Derioko jaietan, txakoli lurrunen artian, batu ginen lau lagun, Eider, Isone, Itxaro eta Laurok, eta hasi ginen elkarrekin ametxe egiten, bai. Zutunik eta apurbet alkoholizatuta, baina ametxe egiten, bai. Eta sortu, eta ametxe horretatik eretorri zen, Derioko Euskal Elkartaren sorrera, Tximintxeko sorrera, bai. Ni horra hasi nintzen apurbet, sartzen apurbet ja soziolinguistikaren munduan, egin nuen ikastaro bat Urtxintxan, eta, gero ikusi genuen iznet izeneko kontu bat, bai. Iznet, beste izen, besteak beldurra ematen zuen, baina iznet ez zuen ezer esaten. Eta, horre egon ginen, lau ginen hasierako ametxean, eta, garai hortarako ginen 15 bat ametxe egiten genuenak elkarrekin Derion. Eta esan genuen, baten bat, igual, formatu beharko da,
ba, bueno, apurbet egiten dugun hau aktivismotik edo militantziatik edo voluntariismotik edo ez dakit nundik, bueno, oneri apurbet, bueno, bestelako jakintza bat emoteko eta zientzia kutsua, bai? Eta, bueno, ez dakit zelan egin genuen banaketa, baina, bueno, nire tokatu zitzaidan, bai? Eta horaz, nintzen iznet, izneteko mundu marabiosoan, bueno, ba, ikasgaiak ikasten, edo, eta, bueno, seko enamoratuta geratu nintzen soziolinguistikarekin, bai? Inkluso, urren gurtean, martikulatu nintzen, osea, ez dakit beste inork egin dauen hori, baina, bueno, urren gurtean matrikulatu nintzen, matrikulatu ez nintzen ikasgaietan berriro, bai? Ez dakit, txutea behar nuen, edo, bueno, ja, purbet, soziolinguistikaren jonki bihurtuta, bai? Bueno, eta hor, ja, bueno, baina gauza batzuk, ba, bueno, apurbet, egiten genuen horreri beste zentzu bat, eta beste zientziaren ikuspegitik beste zentzu bat, emoten hasi ginen. Edo hasi nintzen ni, eta beste niri jarretxu. Ez dakit, zein den bidia, bai? Eta, bueno, ba, handi gutxira, ba, hasi nintzen lanean topagunean, bai? Eta, bueno, topagunean nengoelean, oindala, 9 urte, eta... eta egun batzuk, azaroaren 5ean izan zen. Bueno, ba, neukan hor, bueno, ba, ni jarraitzen nuen soziolinguistikako kontuak, eta, bueno, irakurtzen nuen bat aldizkaria, eta, bueno, al nuen neurria, ma joaten nintzen ikastaroetara, eta barretara, baina, nire buruari jarri nion, osea, erronka bat. Eta izan zen, jode, ba, ikasi duten hau guzti hau, ezin dut galdu. Eta, bueno, garai hartan, oso modan jarri ziren ba, blogak, eta zen, ba, ni bai blog bat irekiko dut. Bai? Eta hori irekin nuen, garaigoikoa izeneko bloga. Bai? Ja, 9 urte pasati dela ordutik. Bai? Eta, bueno, hasikera baten zen, neure buruari jarritako erronka apurruet ba, soziolinguistikaren inguruko ezagutza horiek, ba, zelan bait, ba, barrituta ukiteko eta eguneratuta egoteko horretan, baina, bueno, gero 9 urte pasata gero, ja ez da hori. Beste gauza bat bihurtu da, bai? Ba, bueno, nire bizitzaren azkenengo 9 urteak ezin dira ulertu hori barik. Ezin dute nire bizitza ulertu blog barit. Ez bloga, bloga berez. Osea, azkenean dira lau hitz txarto esan da, bai? Baina, bueno, blog horretatik etorri zaizkidan danak ezin ditut ulertu hori barik, bai? Eta, bueno, ba, blog hori nahikoa esanez, ja, 9 urte pasata gero, ba, bueno, ba, ba, bengoan be bai, ba, ba liburu atera dut, bai? Bueno, Zutondoko kontuak izeneko liburua, blogetik daukana asko, eta blogeko egituratik daukana asko, eta beste gauza askotatik, bai? Baina, nik nire buruari behin baino gehiagotan egin diot galdera bat. Eta da, ni 24-25 urterekin, zergaitik ostia, erakarri izan ninduen soziolinguistika, baina zerako izen satarra daukan, zera horri, bai, nik asko erabiltzen dut, baina izena satarra da gero. Bai, horrek zergaitik ostia erakarri egin zuen 24-25 urteko gazte bat. Bai, ba, bueno, bai, aktivismoan ibilitakoa ordura arte, baina bueno, euskal gintzarekin lotura gitxi, euskaldune bai, baina, bueno, eta, behin baina gehiagotan pentsa dut horren erantzunean, eta azkenean, ba, bueno, ez dudan ez topatu, eta gure buruak horrelakoak direlako, ba, bueno, ba, fikzio bat asmatu dut, galdera horri erantzun bat eman ari izateko, bai. Eta erantzun hori botako dut plazan, ez dut dala lehen da biziko aldi, hola, biuste saio oso bat egin barik, baina da apurbet, nik soziolinguistikan bi gauza ikusi nituen, euskal soziolinguistikan, zet, bueno, gero mundukoa gero etorri da, eta emetik kanpokoa gero etorri da, bai, apurbet, horren eraginez, bai? Baina, bueno, alde batetik, nik uste dut hemen, Euskal Herrian, gure nire aurretik eta orain, eta seguramente gure ostean etorriko diren guztiak, soziolinguistika ez dut ulertzen, zientzia akademiko eta zera bat moduen. Bai, nire ustez, gehiago da interbentzio zientzia bat, eta daukagun egoera, zelanbait, daukagun egoerari zelanbait buelta emoteko zientza moduan, bai? Eraldaketa zientzia moduan. Edo, bai? Eta nik uste dut horrek
daukala zera, erantzunaren zati handi bat, bai? Eta beste alde batetik ere, Euskal Soziolinguistikan gabeziei nabarmenak dagoz gaur egun, oindala ama piku urte ere baseudenak, baina gabezia horiek ere zentzu batean, ez dakizelan izan, indargune ere badira. Zan gure dut, hemengo soziolinguistika ez da beste jakintza arlo batzuetan bezala oso akademizatutako jakintza. Osea, askozaz herri mugimenduetatik eta gizarte mugimenduetatik askozaz gehiago elikatzen den soziolinguistika da. Bakit hori gabezia badala, eta ez dut inundik ere eskutatzen, baina, bueno, beste alde batetik ere badauka bestelako indargune batzuk, igual askotan ez dioguna behar den etekina atera horreri, bai? Eta, bueno, hori da apur bat, nire biluzte saioaren amaieran, bai? Hemetik aurrera beste gauza batzuen ganean berbetan azteko gogoan eukan, bai? Bai, soziolinguistika aipatu dut, uste dut, ja, 15.000 aldiz, eta, bueno, jarraituko dut aipatzen hemetik eta amaitu arte gehiagotan, baina batez ere, bueno, ba, jende asko galdetu izan didalako. Jode, ze kristo da soziolinguistika. Da, hor datoz komeriak. Osea, zelan kristo azaldu, soziolinguistika zerran, bai? Adituak ere ez dira dos jartzen, eta, bueno, ba, horrenganeko definizioekin, ba, bueno, nik uste dut iratiko oiana ere soiltzeko beste material badagoela, bai? Ta, bueno, ba, ez dakit, beste batzue igual ez jakie gustatuko horren definizio zehatz eta mugatu bat daukan, ez daukan zientzia bat, baina niri horrek ere ez dakit, ba, katxondi minten da. Olan, txarto esan da eta askar, bai? Neutzako soziolinguistika da hizkuntza eta gizartearen arteko harremanak aztertzen dituen zientzia. Hori ez da ezer eta da mila gauza, bai? Eta batez ere da disziplina askotatik edaten dauen zientzia, bai? Soziologiatik asko, baina baita antropologiatik, zuzenbidetik, ekonomiatik, ta. Ia zientzia, gizarte zientzia guztietatik edaten dauen zientzia da, bai? Eta, bueno, hori soziolinguistika, eta oin dator bigarrena, bai? Niganera ez dakit zer den soziolinguistika, nire modura definitzen dut eta nire modura erabiltzen dut, eta ganera horreri zer eta adjetibo bat jarri. Eta adjetibo hori ganera zer eta domestikoa. Jarri, bai? Bueno, esan behar dut, blogetan aritzen garenok ez gara, zaigu asko gustatzen copyrightaren legea eta horrelakoa, bai? Guri lapurtzea eta handik eta emitik lapurtzea asko gustatzen zaigu, bai? Eta soziolinguistika domestikoaren terminoa ere ez da nirea, ez dut nik asmatu. Igual da gehien erabili izan dudana, baina nik ez dut asmatu, bai? Hasier Sarasuak asmatu egin zuen. Baina nire ustez bete-betean asmatu zuen adjetibo hori jartzen, eta horregaitik, bueno, ba, ia neure ganatu dut eta neure egin dut, bai? Soziolinguistika domestikoa ze kristo da, bai? Baldin bakigu zer den soziolinguistika, baina nire adjetiboa jarri eta zer den azaldu, bai? Bueno, ba, nik definizio saiotxo bat egin nuen behin blogean, ustut 2015-ean, ez nago zigur, igual 2014-ko amaieran izango zen, bai? Eta nik soziolinguistika domestikoa definitu nuen, hain zuzen ere, gure egunerokoa, euskaldunen, edozein euskaldunaren egunerokoa, aldatzeko moduko zientzia adar bat, edo, moduan, bai? Esan gure dut, euskaldun guztiok, euskaraz aritzea gaitik, bueno, egunerokoan, oztopoak, bueno, ba, landuin behar ditugunak baditugu, bai? Eta nire uste soziolinguistika domestikoak horretarako tresnak ematen dituen zientzia darra izan beharko litzateke, bai? Zergatik neure ganatu dut nik soziolinguistika domestikoa, bueno, ba, neutzako moduen, eta nire hor oso identifikatuta ikusten dut neure burue, bai? Zergatik? Bueno, ba, nik uste dute euskal soziolinguistikari buruz hitz egin dudanean hasieran, esan dut, bueno, indarguneak badituela, gabezi pila bat ere badituenak, baina nire uste soziolinguistika herri honetan batez ere, eta
generalizatzen ari naiz, eta generalizazio guztiak ezurrak dira, baina, bueno, gauza batzuk ulertzeko balio dute, bai? Nire ustez hemen soziolinguistika oso makroa izan da, orain arte. Oso makroa, bai? Baditugu, bueno, datu makroak eunka, bai? Baditugu, ba, ikerketa soziolinguistikoak, mapa soziolinguistikoa, kale erabilera, eta barre, eta barre, eta barre, bai? Eta horiek ondo daude, eta ni ez naiz hoien kontra hemen hasiko berbetan publiko aurrean, eta ez da, baina ez nago horren kontra. Baina bai, ikusten dut, badagoela, ba bueno, ez daki, teleskopiotik begiratzea ondo dago, baina batzuetan ere lupa jarri behar da, eta bestelako gauza batzuetan ere jarri behar da lupa. Zer esan nahi, adibide batekin, igual, hobeto ulertuko da, bai, esan gure dut, 2006ko ikerketaren arabera, derion, nire herrian, euskaldunak euneko 21 ginen. Bai? 2011koan ordea, bueno, ba, euneko 37. Bai? 6 puntuko aldea dau, eta bueno, alde polita da, eta bueno, ba, 5 urtetan 6 puntu igotzea, bueno, bada, zerbait. Baina, ni derioko euskaldun baten moduan pentsatzen jarrita, euskaldun arrunt baten moduan, ez soziolinguistikan aritzen den pertsona baten moduan, niri datu horrek zer esaten dite. Da, niri ez dite zer esaten. Bai, joera bat markatzen duela bai, igoera bat dagoela, eta ganea 2000... Bueno, 86 ikasten baldin bagara, 2011ara, ba, 2018tik, 2016ra, igo da, euskaldun kopurua, oda, bikoiztu inda, gutxi gora bera, pintzat termino porzentualetan bikoiztu inda, baina horrek niri, ez dakit, nitzako, zera, apurret, ies egiten dozta, esan gure dut, niri egunerokoan horrek ez dozta balio. Balio dau, ba igual Euskal Herri osoaren argazki bat itxeko, eta joera eta tendentzia batzuk nundik nora doia zen ikusteko, baina ez dozta balio egunerokoan nik behar ditudan elkar eraginetarako. Bai? Eta hor, ba, adibidez, jakinek... Igez, esan behar nuen, baina zaurten izan da, udan, hor ustaia, edakit ustaian izan zen, edo ekaina amaieran, Iruñan egin zituen jardunaldi batzuk, eta hor egon zen, beste askoren artean, Eduardo Apodaca. Eta Eduardo Apodacaren esaldi bat, nik streaming bidez ikusi nuen etxetik, lanetik, ahal izan nuen tartietan, eta baina bere esaldi bat geratu zitzaidan hemen, buruan, da bueltaka. Eta berak esaten zuen, berari berdin zitzaiola Tafallan zenbat euskaldun zeuden. Berari horrek ez ziola eser esaten. Berak nahi zuena jakin da, inoiz, Tafallara joan behar baldin bada, euskaraz egiteko zenbat aukera eukiko zituen. Eta gero esan zuen beste gauza bat, baina hori gordeko dut eta apurtxu geroago erabiliko dut, bai? Eta ni ere horren zera naiz, bai? Hau da, makrotik, makroa ondo dago, eta egin inbida, baina begira da ere jeitxin behar da lurrera, egunerokora, eta abarretara, bai? Eta, bueno, nik esan dut, nik soziolinguistika domestikoa erabiltzen dut, Asier Sarasuari lapurtuta, eta behin, bueno, ni Galiziarekin harreman handia daukat, bueno, Galiziarekin baino, Galiziar batzuekin. Eta behin han egon nintzen, bueno, esagutu nuen morroi bat, Bernardo Penabade izenekoa, eta ni berari elkarrizketa bat egitera joan nintzen. Eta, bueno, elkarrizketa egin aurretik berak galdeketa egin zidan. Bai? Apur bet, berak nahi zuen jakin, ni nondik nora mugitzen nintzen. Eta horren arabera elkarrizketa emon edo ez. Hori izan berak zeukana, bai. Bueno, egon ginen hitz egiten, eta, bueno, ba, antzadanez, lehenengo segundutik ondo konektatu genuen, elkarrizketa eman zidan,
bost minutukoa izan behar zena, 45 minutuko elkarrizketa bihurtu zen, gero ezin izan nuen editatu, eta bueno, mila arazo teknikoekin nituen. Baina berak erabiltzen zuen esamolde bat, et niri asko gustatu zitzaidana, eta ia lapurtu egiten diot. Baina azkenean ez diot lapurtu, eta orain ulertuko duzu esargatik, ez dakidalako ondo ahoskatzen. Berak esaten zuen, berak egiten zuela, soziolinguistika pedestrea, edo... Beti, osea, badakit, txarto ahoskatu dudala, beti txarto ahoskatzen dudalako. Osea, inoiz ez naiz kapaz izan, idazten ere beti nago. Osea, pedestre, osea... Esan nuen hori ezin du lapurtu behar du. Domestikoa askozaz gehiago ulertu egiten da, eta bai. Eta bueno, hori apur bet, soziolinguistika domestikoaren inguruan, bai. Zergatik... neure ganatu dut termino hori. Zergatik egiten dazten niri termino, osea, zergatik soziolinguistika domestikoaren inguruan ikusten dut neure burua gehiago reflejatuta beste batzuetan baino, bai? Ba, ez dut inoiz jakiten erantzuten, ba, beste dana jakingo banu, ba, igual ez nintzateke hemen egongo, igual beste non baiten egongo nintzen diruak, osea, patrikak ondo beteta. Baina, bueno, ba, euskal gintzan batez ere azken aldiotan asko hitz egiten da feminismoari buruz. Eta asko hitz egiten da, ba, feminismoatik edan behar dugula, eta, bueno, ba, gauzak nolabait, ba, hango gauza batzuk gurera ere txertatu inber ditugula, bai euskal gintzara, bai soziolinguistikara, eta baita beste hainbat alorretara. Eta, bueno, ba, ni ere horri biltzen naiz. Bai. Esan behar nuen asko irakurtzen dudala feminismoari buruz, baina ez urrutza da, ez dut irakurtzen alpertu egin naiz, eta orain bideoak ikusten ditut interneten. Baina, bueno, hori beste frikikeria bada, bai. Eta, horiek, bueno, ba, Euskal Herri mailan nahiko txoba daude, eta sortu dituzte, bueno, jabetze eskolak, beste leku batzuetan ahalduntze eskolak ditzen direna, ez dakit beste, bueno, hor kriston gerra semantikoa dagoea, jabetzea dan, ahalduntzea dan, boteretzea dan, edo ze kristo dan, bai? Baina, bueno, horretan ez naiz hartuko, bai? Ba, bueno, eta ni, bo, batez ere, ba, bueno, hurbiltasun geografikoagatik edo, hurbil ez daukat herritik, baina, bueno, Basauriko jabetze eskola, bueno, ba, nahiko segitzen dut, ba, bueno, hango lagun batzuk ditu dalako, eta abar, bai? Eta, jo, iruditzen zait, bueno, ba, badala bide bat, igual inoiz, ibilten hasi behar duguna gu ere. Zergatik, ba, mila arrazoien gaitik, baina, esan gure dut, gaur egun soziolinguistika domestikoan iztunak trebatzeko tresna gutxi ditugu. Ari gara, eta emun ere ari da, ba, TELP ikastaroekin, eta abarrekin, eta nik TELPa egin da daukat, eta iruditzen zait oso ikastaro interesante eta indartzua dela, baina nik ikusten diot muga bat, nik ikusten dizkiot muga batzu, bai? Eta da, bai, bueno, 10 orduk ikastaro bat, kriston txutearekin urteten zara kalera, askotan, bueno, nik behintzat, bueno, horretan ere, ba, bueno, ni horrelako naizelako, eta emozionatu iten naiz, lehen esan dut zuzenbidea ikasten hasi nintzela, romantiko bat nintzelako, ba, bueno, horretan ere, ba, emozionatu iten naiz, eta gau, TELPa inda gero, hasi nintzen TELPatzen, ba, hori da, itz berri bat, asmatu induguna guk, hasi nintzen TELPatzen leku guztietan. Ba, gau, gero, hori badoa galtzen, bai? Ezkenean oso gogorra da, TELPatzen egotia egun osoan. Batez ere, ni bizi naizen, lekuan bizita. Igual beste leku batzuetan samurragoa izan daiteke. Eta nik uste dut jabetze eskolek edo ahalduntze eskola hoiek badaukiela, bueno, bestelako jarraitutasun bat urtian zehar edo urtietan zehar
eta bestelako zera batzuk egiten dituztenak, bai. Eta zentzu horretan nik behin baino gehiagotan esan dut, igual igual ez publikoan, baina igual bai, blogean idazten dut asko eta gero ez gogoratzen ez da zer idatzi duan bez. Baina nik beti esan dut, jo, euskalgintzari eta ni barne eta gaurko hitzaldia horren lekuko zuzena falta jakula bestelako ez dakit esan postasun bat da hitza, ez dakit postasuna da, bai. Bestelako ez dakit esan, bai, ba dibertziorako, transgresiorako eta abarretarako bide gehiago ireki behar ditugula, bai. Serioegia gara. Sentitzen dut, baina ni ere oso serioa naiz, baina serioegia gara. Eta azkenean beste gauza batzuk, beste bide batzuk landu behar ditugu. Nik foko asko jartzen dut gizarte psikologian, batez ere, bai? Iruditzen zaidalako gizarte psikologiatik gauza asko ikasi egin behar ditugula. Eta batek baino gehiago esan dit askotan. Bai, txerra, oso ondo. Gizarte psikologia ederto baten da. Baina gure problema nagusia ez da psikologikoa. Eta bai, arrazoia da. Arrazoi guztia, goitik berakua, nik argi dakit. Gure arazo nagusia ez dela psikologikoa inondik ere. Gure arazo nagusia soziologikoa da, edo nahi baldin bada politikoa da. Bai? Baina nik uste dut, eta feminismotik ere berriro ikasin behar dugu hori, egunerokoa ere politika dela. Egiten dugun dana politikoa da. Esan gure dotena da, ni badakit gizarte psikologiatik ezin dugula euskaldunon arazo danak, eta euskaldunon arazoei buruz esaten dudana, esan nahi dut, euskal iztunon arazoak. Ezin ditugula konpondu psikologiatik, argi eta garri. Ez nahi zorren inozoa. Baina bai iruditzen zait, gure egunerokoaren ganeko politizazio hori, eta politizazioa zentzu honean ulertuta, garrantzi gehiago eman behar diogula orain arte baino. Bakit zaila dela, eta segun eta zein egoeratan, ez dut esango ezinezko, baina bai beste, osea, askozaz garrantzi gehiago eman behar diogula kontu horri orain arte eman dioguna baino. Ari gara, nik uste dut bideo horretan ari garela, eta ez naiz bat ere pesimista horretan, optimista naiz. Bai? Batek, lagun batek bete esaten dit, zu oso pesimista zara, eta nik bete erantzuten dio, jode, bai, pesimista naiz eta euskara teknikaria, toma, ja. Osea, deprimituta egoteko moduko lanbidea aurkitu dut, bai? Eta ez da, hola, nik justo kontrako, nik bentsat nire burua horrela ikusten dut, ni oso optimista txat daukat nire burua. Eta beti esaten dut, bestela ez nintzateke euskara teknikari esango, bestela ez nintzateke soziolinguistika aplikatuan egongo, bestela ez nuke liburu bat plazaratuko gola nahi esan dudalako autoedizioan gainera, eta abar, eta abar, eta abar. Bai. Eta galdu indote, aria. Txuleta biratera, no? Beste gauza bat askotan entzun izan dudananik, eta ganea ez bakarrik entzun, ganea lehen ere esaten nuen. Oin, ja ez dut horren beste. Edo, esaten du baina igual hau txikiarekin. Eta da, herri honetan, soziolinguistikaren inguruan, kriston ez ezagutza daukagula, orokorrean, iztunok. Ez nabil akademiaz, ez nabil iztunok, bai? Eta nire ustez, nik leheno asko esaten nuen, eta oso, hola, aia megafonoa eskuta, falta zaigu ezagutza soziolinguistikoa, gero eta hau txikiarekin esaten dut hori. Nire ustez, ala da, eta ez ezagutza handia dago gizartean orokorrean. Baina, ez dakit, apur bete
Egin izan danean soziolinguistikaren esan daigun divulgazio hori edo jendarteratze hori edo dena delako, ba, ez dakit, beti jo izan da, eta baten batek osteatuko nago, baina beti jo izan da oso termino potoloetara. Zer da diglosia? Zer da euskararen egoera soziolinguistikoaren ganeko argazkia? Zein da, ez dakit zer. Ni horrela divulgatu behar baldin badugu soziolinguistika, nahiago dut ez divulgatzen. Gehiago divulgatzen baldin badugu soziolinguistika, beste gauza batzuetarako orduan izango naiz lehena. Eta horretan saiatzen naiz, sumea da nire bloga, baina horretan saiatzen naiz. Bai? Azken finean ikuste dut, gure egunerokoan gertatzen zaizkigunak ulertzeko tresnak ematen baldin badizkigu soziolinguistika, orduan bai. Bestela, nahiago ezetz. Bai? Horregatik, ba, oso hau txikiarekin esaten dut hori. Bai? Eta, bueno, ni esan dut, bueno, ba, soziolinguistikarekin seko enamoratuta geratu nintzela bere garaian. Jarraitzen dut, baina, bueno, ja, bakizue, harremanak lusatzen direnean, ba, bueno, ja, bestelako zera batzuk, ba, egun batzuetan bai, beste batzuetan, ba, urrengoan ez zaten dut lan utzi behar dut, eta beste zeo zertara dedikatu, urrengo egunean berriro jausten nahi, ba, drogak ustearen betiko zera hori, bai. Eta, ba, horretaz aparte, ba, dokaz bestelako, osea, interes gune batzuk nire bizitza, bai. Eta, adibidez, ba, aurten, udan, asko ibili naiz Grezia aldeko egoerak eta jarraitzen, bai? Asko interesatu egin zaizkidalako. Iz igual horren beste, ba, Varoufakis eta besteak ez esaten duten, edo referenduna, eta bar, eta bar. Baina bai hor, ba, Grezian egondan botere uste horren ostean, ba, egon diren bestelako ekimen batzuk, eta asko jarraitzu izan ditut hango, ba, anarkistek eta egiten dituztenak, bai. Eta, ba, egun baten udan, irakurri nuen pankarta bat, jartzen zuena etorkizunaren mezu gara. Bai? Zuen jartzen etorkizunaren mezulari gara. Jartzen zuen etorkizunaren mezu gara. Bai? Eta irakurri nuenean, eta deformazio profesionala horrelakoa da, ba, hango anarkistekin gogoratu nintzen, baina hemengo euskaldunekin ere gogoratu nintzen. Bai? Eta nire ustez, azken finean, soziolinguistika domestiko horren helburua hori izan beharko litzateke. Hau da, gure etorkizunaren mezu bihurtu behar garela, guk egu. Horrek zer esan nahi du? Ba, gauza asko edo gutxi. Baina nik uste dut horretan engrasatu behar dugula gehiago gure egunerokoa, bai? Nik beti esaten dut, nire kuadrillan, normalean, dut esango ehuneko ehuna gaztelania egiten dugula, baina ehuneko handi samar bat bai egiten dugu gaztelaniaz. Ni beti nabil matraka emoten, eta ni saiatzen naiz. Eta, baina, azkenean egoerak hartara eramaten gaitu, eta beste modu batera jokatzen dugu. Bai? Eta behin, holan, ba, bueno, ja, eztabaida betean, nik esaten nien kuadrilako batzuei. Jo, baina, a ber, nor kostia debekatzen gaitugu, euskaraz egiteko gure ertian. Estatuak, poliziak, Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikak. Ez? Bakit provokazio hutsa dala, eta bakit holan esan da, ba, bueno, beste gauza asko usten ditu dala hor bazterrean kriston garrantzia daukatenak. Baina azkenean, edozein hizkuntzaren aurrera bidea erabakietan oinarritzen da. Eta erabaki horiek
izan aldira, erabaki potoloak edo administrazio edo komunikabide edo hortik hartutakoak, baina betik ere badaude erabakiak eta badaude autuak. Bai? Autu horiek elikatzeko mila modu egon daitezke. Nik beti galdetu izan dion nire buruari, nik zergatik hasi nintzen euskaraz egiten. Ez dute erantzuna topatu, eta seguramente ez dut topatuko igual hilarte. Seguramente gauza askoren batuketaren ondorioz izan zen. Baina nik uste dut gehiago ikertu behar ditugula, zergatik hiztun batek erabakitzen du bere bizitzaren momentu batean, eta hemen gauden guztiok, eta euskaldun guztiok, erabakitzen dugu egunero, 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 zer hizkuntzatan arituko garen. Zergatik? Zergatik erabakitzen dugu? Erabakitzen dugu, erabaki aldugulako. Beste batzuek ezin dut erabaki, guk bai erabaki aldugu. Eta hala ere, euskaldunok, logikoa den baino gehiagotan erabiltzen dugu euskara. Espero zitekenaren ganetik erabiltzen dugu euskara. Espero genuenaren azpitik erabiltzen dugu euskara ere. Baina espero zitekenaren ganetik erabiltzen dugu. Ta horren atzean erabakiak daude, autuak daude. Konstienteak edo inkonstienteak. Gehienetan nire ustez konstienteak. Kasu batzuetan inkonstiente izan daitezke, baina kasu gehienetan konstienteak dira. Eta nik uste dut horretara jo behar dugula gehiago. Hori esaten dut nik gehiago mikrotik gehiago aztertu behar dugula, lupatik gehiago aztertu behar dugula gure egunerokoa. Bai? Zergatik erabakitzen dugu horrela, ez dakit. Bai? Ba, haude, hortik eta emetik, ba, hainbat, teoria ez dakit berba da, baina bueno, arrazoiak edo, bai? Batzuk esaten dute identitateagatik. Beste batzuk esaten dute bueno, kontu politikoen gaitik. Beste batzuk esaten dute ba, koherentzia gaitik, edo bueno, esaten eta egiten dugunaren arteko bide hori laburtzea arren. Beste batzuk esaten dute estetikagatik dala. Nik ez dakit egia esateko hoien artean zein izan daiteken nagusi. Bakit danek eragiten dutela, orokorrean. Bai? Baina oso gutxi dakigu horren inguruan, oso oso gutxi. Da nik uste dut horretan jo behar dugula, eta horregatik esaten nuen, etorkizunaren mezu izatearen hori nik horrela ulertzen dudala, bai? Ondo? Oi gutxi gondik jotzeko. Bale. Bost minutu orduan? Vale. Bueno, eta amaitzeko, bost minutu falta zaizkit, eta bueno, azkenengo gauza esan nahi nuen. Bueno, ni oindala, iru urte, iru la urte, Groenlandiara joan nintzen. Ez da oso leku oikoa, oporretan joateko, baina bueno, guara joan ginen. Ba, egin genuen 15 eguneko trabesia bat. Eta hori ere liburuan kontatzen dut, baina bueno, askozaz zeragoa da ni kontatzea liburuan irakurtzea baino, bai. Han egon ginen, bueno, egun baten jauzi ginen zera, egun gehienetan ingen duen lo, ba, bueno, kondizio negargarrietan edo. Egun baten jauzi ginen zera, landetxe batera. Tango nagusia Heidi deitzen zen. Kriston grazia egin zigun, Heidi, eta jajajajaju. Eta urrengo egunean gozaltzeko egin zozkun, ba, gozari aparta. Pasada bat, osea, tostadak, zumoa, beste, ba, eta gizien bat egun dutxatu gabe, osea, kriston, zera, olako gauza bat topatzea izan zen, guretzako izan zen, paradisua topatzearen pare. Eta, ba, gozaldu ostean, gau, kriston, tripaka gara egin genden hor, jo, baina hasi behar dugu ibilten, eta mekagoen la, ez dakize, pinpan, eta jo, eta Heidi etorri izan gugana,
eta esan zigun. Emango dizuet, Groenlandierazko klase bat. Eta gu denak, hostia, venga, bale, pa, horaz izan, bai? Bueno, Euskaltiko lehenengo mailetan moduan. Takuz, eta gu, takuz. Takuz da, eskerrik asko, bai? Pum, hor berba batzuk errepikatzen, bai? Eta gero eman zigun, ordu erdiko klase magistral bat, Groenlandiako politikari buruz, bueno, 2021 batean, gauzak ondo bidean, egingo dute autodeterminazio referenduma, eta gauzak ondo bidean ere irabazi egingo dute, eta independiente bihurtuko dira, gauzak ondo bidean. Baina tartean gauza asko daude hor. Bai? Interes geopolitiko potoloak daude, estatu batuak alde batetik, Kanada bestetik, Rusia bestetik, Europa eta abar, Dinamarka, pipa. Eta amaitu inzeuenean berak bere klase geopolitikoa, txerra Afrikia, galdetzen zion Groenlandierari buruz. Eta hor beste klase magistral bat eman zigun, eta bueno, seguramente hizkuntza indigenen artean berak esaten zuen, nik ez dakit horren zera da, baina berak esaten zuen hizkuntza indigenen artean munduan garapen mailarik altuena daukana Groenlandiera izan daitekeela, bai. Ba bueno, eskola guztietan Groenlandiera ikasten dala, hiru bat egunkari komila artean dituztela, Groenlandiera utzean eta bar, bai. 50.000 biztanleko populazio batez ari gara berbaz, Groenlandia emoten dau, ikusten duzu hor mapan eta da kriston katxarro zuria, baina gero biztanle aldetik 45.000 bat biztanle dukoz. Eta hor bota zuen berak saldi bat, nik gero, beste lapurreta doakabe bat egin nuela. Eta izan zen, hizkuntza da erabilerarekin zorrozten den arma bakarra. Nik gero itzulpenean jarri nuen tresna, txar arma kontuz, eta hori da, bai, gero, bueno, nire kuadriako batek esaten du, badagoela beste organo bat erabilerarekin zorrozten dana, baina nik utziko dut hizkuntzarekin, bai, eta hori xe dana. Galderetarako txandatxo bat irikiko dugu. Aipatuzu motivazioa dena... Arratxaldean orduan. Motivazioa aipatuzu, nuz dut hor, segun ze gizat aldarekin nahi zen, desberdina dela ez? Oso desberdina zen, barduzu gaur egun, 2015. Balin bazara... Herri Euskaldun bateko, famili Euskaldun bateko, nagusiki Euskaldunak, eta ia erabat euskaraz funtzionatzen duen herri, famili eta giro bateko semealaba, Valladoliden bezain natural, han gazteleraz bezain natural egiten duzu urte desientetan, gero beste hau zara da, azten bali bazara kanpora ateratzen dori, baina ez dela, zane kanpora ateratzen bizitzera ikastera. Edo Gasteizen. Edo Gasteizen uste dut hor oso desberdina dela zer emutan nahi zen. Balin bazara hori da, herri leitzakoa edo, ez da egitu, berazteikoa edo, alako herri txiki batekoa, ia erat euskera zaiden batekoa, ba hor duen, zure eskiz daukazun, ez dakit motivazio daukazun ere, zure hizkuntza da, beti, zu behintzat zure bizitza uzean itzen duzu hizkuntza horretan, eta ez duzu behar esplikazio plus bat zarratik egiten duzun. Gero, segun zure bizitzak ze bilakara daukan, hasiko zara zen da, eta ala ere, gero joan zen bizitzera ez den genoa, eta han baian dena giro ardaldun baten, eutxi zion, eta hori ez. Eta uste, galdera horret daukala zurezki zentzu gehiago, euskara ezoikoa ez den, o minoritarioa, edo aldian behingoa den egoeratan, herritan, kuadrilatan, familietan, edo, oitan ez. Nire ustez horrek, igual, orain dela gutxira arte funtzionatu duen gauza bat da. Zan nahi dut, orain arte, herri euskaldunak, giro euskaldunak, familia euskaldunak, eta abar egon dira, eta badaude, eta jarraituko dute egoten. Baina,
Nire ustez gaur egun joera da gero eta likidoago izatera dana, bai? Eta nire ustez hori ba seguramente ba igual adin batetik gorakoek hola bizi izango dute, baina adin batetik berakoek ez dakit adin muga hori non de montre jarri, eta baina nik uste bekoek ere esan gure dut, lehen esaten zen asko, ba, hori Fishman eta horrek esaten zuten asko, etxe giroa, familia, lagun artea, auzoa, eta abar, bai, eta horreri kriston garrantzia emoten zioten, eta horre esaten zuten zegoela hizkuntza baten etorkizunaren jokoa, hortxe. Nik uste dut ere hor dagoela. Eta zentzu horretan ni ere Fishman sale samarra naiz. Baina nik uste dut gaur egun hori gero eta, ez dakit zelan esan, likidoago esan dut, baina hori gero eta zeragoa da, harremanak gero eta anitzagoak ditugu, danok, auzo, herri eta abar, gero badau beste zera bat, nire ustez oso gutxitan hartu izan dana kontuan, eta, bueno, ba, gogoan daukat Leitzan Davidan Autek bere garaian egindako ikerketa batean, ez zegoela kontsumo kulturala Leitzan, ez dut esango bidea euneko euna gaztelania sala, baina euneko laroita hamarretik gora basala, nabil, memoria sari naiz, eta seguramente akatzak. Eta abar, eta horrek ere azkenean ekartzen dau egunerokora ere gaztelania. Seguramente lehen askozaz zera goazan, eta seguramente herri batzuetan, ba, gaztelaniaren presentzia askozaz txikiagoa zen, baina gaur egun daukagu sartuta etxean bertan. Eta tanik uste dut, helduko dara momentu bat ere, herri euskaldunetan, non jendeak, edo bakoitzak, hartu beharko duen erabakia. Hau da, lurralde erdaldunagoetatik gatozenok egin genuen hori, seguramente etorriko da. Nire ustez joera hortik doa. Ez dakit gertatuko da, nire ustez gertatuko. Baina nire ustez gertatzeko zantzuak badaude gaur egunean. Gero tare jau. Bide hortatik jarretuz, ez dakit alduntze edo aipatu dezun hori bereziki herri euskaldun horietan ere ezote dan egin beharko. Ze herri euskaldunetan bai inkontzienteki edo egiten da euskara zuain arte bintzat. Egin bat. Eri ustez, alduntze horretan ez nuke bereizketarik egingo herri euskaldun eta herri erdaldun duen artean. Herri erdaldun du, zera hori, zait asko gustatzen, erabili dut ontxe, baina zait asko gustatzen, bai. Bai, nik sumatu dut, ez dakit, ba, adibidez, Lekeition lehan nahiko keskatuta daude kontu horrekin, adibidea jartzearen, esagutzen dudan adibidea jartzearen, baina nik uste dut beste, ez dakit zen, esan, azkenean denok egunero, oza, ez dago gaur egun euskaraz euneko egunean bizitzeko kapazia daukan ia inor Euskal Herrian. Eta gero eta gutxiago egongo dira. Kapazitate hori ukiko dutenak berez, naturalki. Bai? Batzuk badauzkagu, nire moduan, naiz eta nahiko leku erdaldunean bizi. Ez dakit bilatu indugulako eta aukeratu indugulako ere asko. Baina nik uste dut hori ere, herri euskaldunetara ari dela etorte. Eta horre ere, erabaki beharko da. Eta erabaki hori sendotzeko, ba, seguramente ahalduntze horretatik, edo jabetze, edo boteretze, edo dena delako horretatik, eragin inbirko da. Eta nik, ez dakit zen esan, baina jabetze eskolak ba, planteatu dut hemen, bota dut, jake, bueno, ba, behingoz olako foro bat euki, eta esan in behar dira olako zeure harrikadak ere bota behar dira. Baina nik, jabetze eskolak ez doaz, seguramente
eduki ezberdinak edukiko dituzte Basaurin edo Usurbilen, baina ez dut ikusten norabidea, funtzioa eta abar oso ezberdina izango danik herririk herri. Naiz eta, evidentemente, evidentemente edukiak ezberdinak izango dira, batean zein bestean. Bai? Baina nik uste norabidea eta jomuga, zelan baita esateko, bi horretan nahiko antzerakoa izan beharko litzatekela, nire ustez. Gogo eta inda erdaldunen gana iristeko erabili ditugun modu ez edo ez da modu bakar bat erabili, baina edo Eginda igual ez daukat, baina behin galdera bat ingo eta erantzun egin behar da. Ez, a ber, esaten nagoena zan, nire ustez, eta orokorrean dinot, ez bakarrik erdaldunen gana iristeko modu ez, nire ustez orain arte euskal gintzatik orokorrean, eta hau oso zeatik esaten dut, oso nirea da, nire ustez oso modu monolitikoan jokatu dugu orain arte. Orokorrean. Zan gure dut, erdaldunari, gutxi gora bera eta simplifikazio brutal bat egiten, euskaltegira joateko izan da erabili dugun argudio iaia bakarra, edo zeure seme alabak matrikulatu izuz de ereduan, bai? Nik uste dut, badala garaia beste modu batzuetara hurbiltzeko. Ez dakit zelan egin, eta erantzuna ukiko banu berriro dinot igual patente bulegoan egongo nintzen ja. Hori patentatzen, apurbet, danok bizi behar dugulako. Baina nik uste dut beste modu zerago baten jokatu behar dugula. Hala ere nik uste dut, eta hau nire iritzi pertsonala da, oraindik gure jomuga nagusia euskal hiztunak izan behar direla, eta ez horren beste erdaldunak. Esan gure dut, erakartze indar nagusia orain arte identitatea izan da. Bai? Nagusitan batez ere euskaldundu direnak eta euskaraz aritzen diren gehienak identitateagatik edo politikagatik urreratu dira guregana. Nik uste dut badala eguna beste gauza batzuengatik ere jende hori erakarri ahal izateko. Batez ere, nire ustez bide hori espaldin badago agortuta agortze bidean dagoelako. Eta beste bide hori zein izan behar dan, nire ustez da zerbait galtzen dutenaren sensazio hori, hain behar dugula gizartean patente. Zela niten da? Eta okatilarik ere ez. Baina seguramente hori gehiago etorriko da, eta hau profesia da, gehiago etorriko da gune urbano erdaldunetatik, herri txiki euskaldunetatik baino. Herriko eskor euskaldunetatik etorri daiteke be bai. Baina nik uste dut fokoa herri erdaldun urbanoetatik etorriko dela erakartze hori. Hori da nire iritzia. Eta berriro diot, ez dakit zelan egiten da. Gustatuko litzaidake asko jakitea, Nire ustez guk ditugun arazo asko horrela ere konpundu ingo direlako. Baina nik uste dut gehiago etorriko dela lehioa esan behar nuen, baina Bilbo inguruko herri zera erradunetatik, Getxo, Lehioa, Santurtzi, Basauri, Txorierri, inkluso horretatik, leitza batetik edo segura batetik baina. Nire ustez,
ez daukat erantzunik ere horretan. Baukadena, sensazio bat, oen esatzen zenun, ez dakit nola egingo den, eta lehen aipatu duzu, euskalgintza serioa egia dala, uste horrekin esan nahi zenula ez duela motibatzen inor. Beste hitz batzuten esan da. Eta uste, orokorra dala, badagola, etengabeko esate bat behintzat, euskalgintzak ez dala ondo ahi. Eta egiten duen bidea ez dala ondo bideratzen ari edo horrelako zerbait, ez? Eta bueno, emaitzak ikusita, azken urte hauetako emaitzak ikusita, ala izango da. Beste etu izalantzan jartzen, ez? Baina presio daukat, askoari gehala markatzen ez gala ondo ahi, baina gero inorkestula soluzio bidei planteatzen. Osea, eta ez dakit balio duen horrek. Osea, nahi dut, gauzak kritikatzea eta planteatzea ondo ez gala ondo iritze zait, baina horren alternatibari planteatzen ez daunean, ez dakit etxipenean gehiago sakontzeko bideak ez ditugun jartzen, ez? Eta azkeneko urteetan, pixkat sumatzen den mezu horren inguruan, ni pixkat kritikoa ba naiz, zentzu horretan. Esan, bueno, bale, ondo dago, baina gaizki baldin badago, esan dezagun zein den bideo honaz, ez? Bestela ez dugu ezertarako balio, ez? Negarre egite hutsak, edo gaizki dago esate hutsak, ez? Ez nuen nik hori esan nahi. Esan dudanean euskalgintza serio egia dela, nire ustez euskalgintza daukan baliabideekin egiten ari den lana itzela da. Hori bai, nik esaten dudana da, hobeto egin behar dugula lana. Enabil esaten, eta seguramente labur aritzearen behar horretatik, nik ez dut kritikatzen orokorrean euskalgintzaren lanan, irustez. Ziklo oso gogor batetik gatoz, esan gure dut gogorra batez ere talka handia eukidauen zikloa izan dalako, baldintza oso penagarrietan egin dugu lan, esango nuke denok, igual salbuespenen bat egon daiteke, baina ez dut uste horretatik inor salbatzen danik. Eta ganean irustez egin dugu lan hori orokorrean ilusiarekin, kriston erromantizismoarekin, baina igual oso ondo jakin gabe ere segiten ari ginen. Eta horretan ari nintzen. Nik uste dut, ez dakizelan esan, baina... bota hori zure burutik, zebestela. A ber, nik esaten nuen asan, serio egi horretan nik uste dut, igual ez dut zera esan, eta nik esan dut ni nazela lehenengoa serioa izaten, baina bai nik uste dut anitzago jokatu behar dugula. Baina arte, uste dut Martzel hori ere erantzun dio danean, esan dio dela hori oso monolitiko jokatu dugula, eta nik uste dut badala monolitismo horretatik apurbet zabaltzen joateko modua. Zein izan daitekeen soluzioa? Ez dakit. Bai, bueno, a ber, baina nik uste dut lerro batzuk markatzen ari garela orokorrean, igual salbuespen batzuk egon daitezke bidean, baina bide batzuk markatzen ari gara. Esan gure dut, ez dakit horren beste zonalde euskaldunetan, eta berriro nabil zonalde euskaldun erdaldun horretan, ez jaztela bat ere gustatzen, arranazgunea hitza ez aipatzea jarri diot nire buruari erronka, eta betetzen ari naiz. Baina, ikusten dut, behintzat gure inguruan folklorizazio zantzu oso potenteak ikusten ari direla azken aldi honetan. Eta nik uste dut badala momentua horri transgresiotik erabat apurtzeko. Igual oso kulturgintzatik ari naiz soluzioa planteatzen. Eta nik uste dut hortik ere ez doala. Nik uste dut bidetako bat lehen aipatu dut, eta da gure egunerokoa politizatu behar dugula berriro ere. Hori bat. Eta gero, bigarrena, beti egin dugun hori, egiten jarraitu behar dugula. Hau da,
inork esaten baldin badu gu hemen zergatik gauden oin mikro batekin, kamera batekin, olako foro batean euskaraz hitz egiten. Osea, azkenean da guk oso garbi ikusi dugula gure hizkuntza ere eraman behar dugula beste leku guztietara. Hau da, gurea ez da, osea, euskalgintzaren azken 60 urteko edo 50 urteko zikloa izan da euskara eramatea leku guztietara. Hori izan da estrategia. Eta hori nire ustez ondo egin dugula. Hobeto egin zitekeela, baietz, argi eta garbi. Baina ondo egin dugula. Eta nik uste dut gaur egun kenduta lau soro inork ez dauela zalantzan jartzen euskarak edozer gauzatarako balio duela. Bai? Eta nik uste dut horretan jarritu behar dugula sakontzen, bai? Zaila da, eta oso zaila da. Eta ganera euskalgintzak ere ez dauzka munduko baliabideak, ez daki zenbat ikerketa eta ez daki zenbat gauza egin alizateko. Baina nik uste dut bide zuzenean bagoa zela. Zuzenagoa beharko zuela, seguramente. Beti hobetzea da, gauza guztietan bezala. Bueno, beste alderik ezpada, bentsi dutziko du, eskerrik asko. Zuei. Urrun arte.